Martxan daia da Sprint in Bizkaia proiektua. Bere helburua negozio ideiak azaleratu eta garatzea eta ekintzailetza bultzatzea da. Proiektu honetan parte hartuko dutenek Madrilgo kampuseko Tetuan Valley izeneko gunean Google Space azelerazio zerbitzua jasoko dute. Design Sprint izeneko lan metodologia erabiliko dute eta enpresa tradizionalak berritzaile izaera lortu ahal izango dute startup bat definitu eta azaleratuz. Parte hartzaileek ekainaren 22 bitartean egin dezakete eskaria eta informazio xehetuagoa Bermeoko behargintzak emango du. Busturialdea, Leartibai zein Ermua eta Durangaldeko enpresa zein ekintzaileek hartu dezakete parte. Ekainaren erditik aurrera 8 hilabetez 5 fase desberdinetan negozio ideiak garatu eta urrian besteak beste Design Sprint delakoan hartuko dute parte.